Bueno, galdera zai, Nire bizitzen zier musika talde nahiko txupasadotez, estilo diferentitakuek, bai bategaz geratu biherkoa zen nahien berri izango zen. Ze nire bizitzen zier taldi da gehien entzun dutena, eta orain gitxira arte sentitzen zen nahi identifik eta horregaz taldeaz, bai ja gaur egunien bakarrik nostalgi moduen dakote nire barnien, eta gaur egungo talde bat aukeratuko bat duten, Turnstile talde izango zen, klaru dakot. Ze bai hardcore klasikue eta bai tendentziz eta usinak orain batera duten dauz eta talde oso importante bat orain iztenan da panoraman. Beitu, hemen bai izango gaur egunekue eta lehengue. Nire biziko disko bat, beti rekurrite dutena horra diskora da, Kerplunk Green Dayena, hasikerako disko bat Green Dayena. Horretara kantatara nuen inbueltan, 16 urtitara nuen, ez da hitz, pop, punk, rock, arinbet, oso melodikue, piloa sentitzen da identifik eta gaur egun bai horregaz diskugaz eta beti nuen bertara diskora. Bai gaur egun, oingo sasoien, nabil entzuten bai estilo desberdinetako diskuek eta gehien bat, Cruz Cafunen Memo con Dios, asko gustatzen daz, eta Carolina Duranten bai, azkanata dauena. Talde bat onda nire bizitzen zier, bai asko entzun dutena dana Red Hot, eta bertako gitarristiek, John Frusciantek, atazan dauen disko bat, disko batzuk atazan dauzen bera oso sartu non zan indrogatan eta oso txartun zan daniko. Eta horko kanta bategaz, sentimendu aldeti tristen haueniko, beti mitzen dut, eta asko trille dut, da Time Tonight, John Fruscianten kanti hori beti dakot momentu txarrotarako. Ez dau. Ni nahi saldizetakue, ni nahi berbatakue edo kantu batek dakozen momentuetakue eta hor sartzin dizen berbatakue. Osa, gehiago inportagoz koherentzi batek, esan nahizek edo estetikiek, bai fonetik aldetik, bai rima aldetik zelan dagoen sortute kantie. Eta gero momento klabitan, igual subi baten, estribillo baten edo estrofa potente baten aldan sartun berba sorta bat, igual bi hiru, aloste zena niri sentidu erain edo zer erakutsi erain. Badau idazle bat asko gustatzen daztena eta pilo bat sentitzen nahi identifik eta beraz, dana Love Lesbianeko Santi Balmes. Eta dako disko bat, 1989, oso disko boro bile. Disko bat kontatzen dauzena pareja harreman bateko estenak, ezberdinek, eta berak zelan hartzin dauzen eta zelako humorigaz kontatzen dauzen asko gustatzen daz. Baditu, ni inoiz nahi sentidu bateri jole, bateri joarren, hau gitarri jote izan duten eta gehiago gustatzen daz adibidez letrak eitxe. Bai, Leoko musikari egaz sentidu nahi identifik eta da bateri joli dana, da Tutxe Amoreko Elliot Babin, oso kreatibue. Beran baterizek pio alko pizi dotez, hasi, direktamente. Eta kanta baten, espezifikoki Social Caterpillar dituten dana, izurra bai diskokue, horrezen zauten bake makina. Da, pio bat dider ikusio zuzenien eta inoiztoz defraudeten, tio. Hori morroie, la hostia. Gaur egungo ize jentean arez nik streaming entzuten dut. Osa, nahi oztuten diskune atzien, ezke zintxote zintzun. Ez dakot kotxien diskuk entzuteko lekorik ez etxien. Beraz, streaming, puro y duro. Banauten eta vinilugaz, bai, ondino ez. Baitu, ez da nire lego kutsunen taikue, bai jodun bakotxien berezi sentidu izen dutena, dana Bilboko kafean txokize. Bai, kontzertu bat jo esan dune abigaz, mutikuko gaztetxien, eta esan dune itxaroten izen hor, da pilo agente etorzen eta ambiente oso politxe sortu zana. Hori be oso barrundakot eta hori izango lekidot dala igual, kontzertu kutsunen eta ikue. Galdera zai, da erantzunera ez dakot bat. Osa, niretzako aretue baino, apurtxo ez soinu kalidade desenti badauen, taldie da. Taldie eta taldine aktitudie, eta adibide klaru da, etorzan nizeniko belga batzuken untxakure, ni soinu eitzen hon zanaren bertan, eta ez dut zen ezetuten zan, da galdetu izabaten, zeitzen zuetal da hardcore punk, no seke, bale. Deku izabaten zen zuzenien, tio, da nuntxakuk ez da usenaten oso ondo, bai eure zona zan dauen inkreible. Da zen zabaten, ez da leku ez da ezer taldie da oso kontzertu potenti eta aktitudi bako zun, oza, nientzako ez da bardure leku. Ez dakot bizitzako kontzerturik. Oine urte batzuk esango zantzuten Berrin kontzertu asko. Oine hile batzuk igual esango zantzuten Carolina Durante antxoki zen.
Da, igual oin hilabete izango txantzuten atabalen Tutxe Amore. Bai, nik uste etorteko dagoela ondino hori kontzertue. Bai, eta uste dute danon moduen kein zazpin disko bat izan zala, atxo da bihar diskue. Hori berdi umetxu gazte datorrena. Eta, tio, kitzu zabaten disman bat etxien gauez entzute zabaten hori diskue parabarik. Hori eta disko infernu, gatigunak. Dara guzturialdeko jentie. Baina hori zen zan atxo da bihar, uste dut. Uste dut truke batzuk opiniote zela hortik, kontzertuetan taldiekaz eta trukatu itxen duiz diskuek. Baina ni neu, akoraten nahi, ni neuk erosi zabaten disko bat, disko bi erosi zabaten zen, da izan dizen Tutxe Amoren Isur bai eta Stage 4 diskua. Eta dago deskotxien da igiri barik.